Bueno, a ver, Débora, nola deitzen zen Facebook hasieran? Baina hasieran, eh? Facebook. Venga, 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 galdetu, galdetu. Facebook, ¿cómo se llamaba al principio Facebook? Facebook hasieran nola deitzen zen? Facebook hasieran nola zen? Hasieran nola zen Facebook? Dakizu? Bauzu Facebook? Bauzu, eta hor txerutzen zen, sortxeatzen, txateatzen eta hola. Pixka bat, eh? Ba, izena etzen hain desberdina. Bai, laburtin zuten izena. Facebook hasieran laburtin zuten izena. Facebook. Orain Facebook dana, nola zizan? Kaso, xero izan den kotxe eta dator. Facebook hasieran nola deitzen zan? A ber, horre berroi urteko... Zue gazte guztete? Zue, ja, 20 dodi da gaztentza, 20. Bertzela, paso erikin alda, eh? Paso, ebe, lo, jo, lau, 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 ya me chato con ella. A ver, a ver, Max Zuckerberg. ¿Eh? Max Zuckerberg. Débora. Hola, ¿qué se Max Zuckerberg. Ni ser galde tu izot. Facebook no la deitzen zan hasiera. Bai. Ez dizut galde tu norde sortzailea. Baizik eta Facebook hasiera batean nola eta zen. Ah, de Facebook! De Facebook! Oh! Eh! Oh! Oh, gehiago da, Patrik, gara!